Kaixo guztioi, Asier Orotxegarria naiz, eta hau da nik prestatu dudan proiektua. Ikusten denez, integral mugatua izena dauka, eta bideratuta dago batxierroko bigarren mailako ikasleentzat, hain zuzen ere, zientziako ikasleentzat. Liburu hau banatu dut 5 kapitulutan, lehenengo kapitulua funtzio positiboa, bigarrena funtzio negatiboa, hirugarrena zeinu aldakerreko funtzioa, laugarrena bi funtzioren arteko eskualdea, eta 5. ariketa batzuk proposatu ditut. Joan gaitezen lehenengo kapitulua, funtzio positiboa. Hemen bi lan horri daude, lehenengoa da zuzen baten azpiko integrala, eta bestea funtzio baten azpiko integrala. Lehenengoan, GeoGebra lagunduz, irudikatu dut zuzen bat, hemen ikusten dena, 0,5 tisa gehi bi, eta kalkulatu dut AB tartean, kasu honetan -1 bitartean, dagoen azalera. Honetarako erabili ditut GeoGebrak ematen dituen baliabideak, zehaztu ditut D eta C puntuak, A eta B ere, eta hor sortzen den paralelogramaren azalera kalkulatu dut. Hemen berago ikus daiteken bezala, hemen daukagu, laukia, hemen laukia bat izenekoa, eta poligonoa ABCD, eta bere azalera da 6,75. Eta orain, hemen berago kalkulatu dut, era berean, baina azalera kalkulatu dut integrala eginez. Integrala komandoarekin. Bueno, hurrengoan egin dut gauza bera, baina funtzio batekin. Kasu honetan funtzio esponentzial bat da, bi gehi e ber isa zati bi, eta hemen jarri ditut irristagailu batzuk, A eta B. Eta A eta B mugitzen den enean, orain ikusiko dugu, azalera mugitzen da. Hemen egin dut zuzenean integrala komandoarekin. Hemen A hartuko du, adibidez, -5,3 balioa, B hartuko du 2,4 balioa, eta hor agertzen zaigu funtzio horren azpiko azalera zein den. Hurrengo kapituluan egin dut gauza bera, baina funtzio negatiboekin. Lehenengo eta behin hartu dut zuzen bat, eta aurreko kapituluan bezala egin dut gauza bera. Funtzioa, zehaztu izardatzarekin sortzen duen paralelogramoa, kalkulatu nolabait esatearren eskuz azalera, eta gero integralaren komandoa erabiz honekin. Eta berdin egin dut funtzio negatibo batekin. Kasu honetan funtzio trigonometriko bada. Hemen daukagu, iberdin sinu izaken 3, irristagailu batzuk ere sartu ditut, -5 eta 5 artean, eta hemen ikusten da A mugitzean, irristatzean, zein balio arte dituen, B irristatzean, eta hori da egin dezakegu. Gero hurrengoan, kontuan hartu funtzio aldakorreko, zeinu aldakorreko parkatu funtzio bat, hemen daukagu bat, eta hor ikusten da egin dudanaz. F funtzioa definitu izan dut, isa berrirokoen 4 izaken bat, eta A, B eta C puntuak definitu ditut. Gero horren ostean kalkulatu dut integrala eta B artean, eta B eta C artean. Zeinua kontuan izanik lortzen da azalera hori 8,18 dela. Orain ja, sartu naiz parabola baten eta izardatzaren arteko azalera kalkulatzeko. Hemen irristagailua jarri dut parabola orokor bat, A, B eta C parabolaren parametroak zehaztuz, hemen haren arabera, ikusi dezakegu zelan den estuagoa edo zapalagoa, zerekin gora edo berago doan parabola, eta azalera aldatuz doa. Alde batetik dago azalera eta beste aldetik integrala. Integrala ikusten denez negatiboa da, baina azalera da positiboa. Gero, hemen daukat, bi funtzioen arteko eskualdea, hartu ditut funtzio bi, hauek dira funtzio biak, eta egin dudana aurrekoetan bezala, zehaztu ditut bi funtzioen arteko, F eta G funtzioen arteko ebaki puntuak, A, B eta C, hemen ikusten denez, hori GeoGebraren erramintak erabiliz,
eta gero integrala kalkulatu dut. Hemen agertzen den azkenengo komando horretan. Eta bukatzeko ariketa batzuk proposatu ditut. Eta ariketak hauek dira, kuestionario bat zehaztu dut, proposatu dut ikasleek egin dezaten, eta, hau izan da dana. Eskerrik asko.